Joseba Larratxe Josebizki, 26 urteko beratarrak, interneten paratu du irudiotan duzuen lau orrialdeko kakalardo izeneko komikia. Arte adierazpide desberdinak uztartzen dituen proiektuaren abiapuntua da. Azal moduko bat egilaren hitzetan. Entzuten ari zareten musika adibidez, 66ers taldeko Joseba Balestenak egin du. Kakalardo proiekturako espresuki. Arkitektura ikaslea, Joseba Larratxek Navarra, Matraka eta Aldiri aldizkarietan plazaratu ditu bere komikiak. Marrazki horietako batzuk Lasarteoriako Jalgi Kafe antzokian izango dituzue ikusgai uztailaren 31 arte. Josebizkiren azken urteotako uztaren lagin bat duzue irudiotan, marrazki handiagoen xehetasunez osatua.